Aitor Aritzeta, Aitor, egunon, zer modu, zaude? Egunon, Manu, egunon. Bueno, inauteriak, azken eguna, Aitor. Bai, bueno, a ber, ja bukatzen dire inauteriak, eta, bueno, gozatzeko aukera izango zuten batzu behintzat, oso ondo. Inauteriak direla eta gaur maskarei buruz hitz egingo diguzu, Aitor. Bai, hori da. Gira, psikologian, psikodrama arloan edo errol jolasoietan asko erabilizan dira maskarak, ez? Pertsonai aukera emateko beraien beste niekin edo konektatzeko, ez? Eta nik hortik iraka, urtero ikasleekin lehenengo egunean egiten ditut horrelako ekintza oso bereziak, ez? Eta, bueno, egun batean okerrutu zitzaiten gelara hurbiltzea hiru maskarakin, ez? Jartzen duen kanpoko maskarari 2. zenbakia, eta barruan 2. zenbakia, eta barruan 1 zenbakia, ez? Eta 3. zenbakia ikusten zutenean esaten nien ikaslei, begira, ni hemen aurkezten naiz irakaslea bezala, ikerlari bezala, sari irabazi duen pertsona bezala, doktorea bezala, ez? Eta, bueno, esaten nien horrela, ikusia izango naiz, zuengatik, errespetatua izango naiz, aitortua izateko aukera izango dut, eta bar. Eta gero, kentzen nuen maskara hori, eta barruan geratzen zitzaiten beste maskara 2 zenbakia zeukan. Eta hor, esaten nien, dira, hemen aurkezten naiz, aita, laguna, anaia, abizkide, nolabait ikuspegi sozial batean ikusi nazaten, ez? Beraiekin antzekotasun batzuk baditu dela erakusteko, ez? Eta kentzen nuenean 2. maskara hori, 1 zenbakia zeukan maskara agertzen zen. Eta hor partekatzen duen beraiekin, nire oinarrizko balioak, ez? Naturazalean nintzala, nire oinarrizko balioak, ez? Eta plan horretan, beraiek nahi nuena zen, ohartu zezaten, beraiekin izan dezaketen, interesak eta helburu, batzutan, antzekoak izan daitezkenak, ez? Baina interesgarriena da, lehenengo maskara hori kentzen nuenean, geratzen zitzaiten zalen nire horpegia. Eta hor kopetan 0 zenbakian goten jarrita. Eta geratzen zitzaiten horrela begiratzen esan ez, zer diguzu honekin. Ja. Eta nik esaten nien, tira, hau da, ni, izaki pertsona auskor bat bezala aurkeztea zuen aurrean, ez? Eta konturatu zaitezen, naiz eta edozen errol hartzen badut, edozen lekuan kokatzen edo jartzen malima naiz, zueketan artean ez daudela desberdintasun handirik. Gitzaki ororen artean azkenean barru-barrura sartzen garenean ez dagoela desberdintasun handirik. Hor, aurreritzi, beldur, erlijio, herrialde, etnien gainetik, azkenean pertsona denak barru-barruan ditugun emozioak, ditugun ezaugarriak oso berdinak direlak. Ez da, parekotasun hortatik harremantzea saiatu behar garela. Esaten nien naiz eta batzutan hori zaila izan. Bai. Bueno, izaki auskorra garela denok, Bai, oso auskorra gara. Naizta gogor itxura ematen dugun, eman dezakegun, ez? Gu, ez? Itxura hori eman genezake, ez? Oso gogorra gara, ez zerkeztu gure ganera ginik, ez gara zaurgarriak, baina hemen auskorra mundu guztia da. Momentu batean. Bai, betatzen dena da askotan hori, ez? Erabiltzen ditugula jokabide batzu, egokitzeko lanari, edo familiari, edo inguratzen gaituzten errealitateari, eta bueno, auskor bezala aurkeztea besteen aurrean, zaila egiten zaigu, zeren eta beldurra ematen dugu auskortasun hori erabilia izan dadin besteengandik mina emateko, edo ziurgabetasunaren gatik, edo arrazoi ugaren gati. Zeitze ingo diguzu, maskara fizikoei buruz, maskara edo musukoa jantzita daukagu oraindik ere batez ere barnealdean gaudenean, maskara fizikoaz edo maskara metaforikoaz? Ez, maskara metaforikoaz gehien bat, nik uste maskara metaforiko horietaz itzen goizori dira. Goatzen naiz ere, behin ariketa bat egin nuela ere ikasleekin, banatu nien maskara batzuk txurioetakoak eta zenien, aizue, marraztu ezazue, nahi ez duten moduan, baino, zuentzat esanguratsua diren koloreak edo marrazkia egin itzazu, ez? Eta, bueno, denak hasten ziren hor marrazten ez egiten. Zuk maskara zuriak emantzen izkien, eta esan zenien, margotu, ez? Margotu hori da, margotu nahi duzun kolorekin, eta egin nahi duzu marraztiak, eta nahi zuna, baino, pixkat identifikatuko zaren horrekin, ez? Eta hasi ziren egiten, denaz pozpozik, eta amaitu genuenean, hasi gine pixkat,
bueno, kromizidadea eta formak eta horiek erabiltzen, nortasun ezaugarri desberdinak ikusten, ez? Baina, bakizu ze izan zen interesgarriena, ez da ikasle batek ez zuela maskara barruti margotzen. Denak kanpoti margotzen zuten, ez eta nire argibidetan ez nien esaten, ez? Bakarrik kanpoti margatu ezazuten, baina urte batean, izugarrizko ezazio hori izan nuen. Eta ikasle batek margotu zuen kanpotik eta barrutik. Eta barrutik. Bai, eta ikasle batek batzuen berezitasun bat, bakitu zein zan? Zein? Itxua zala. Aiba. Bai, itxua zan. Eta bai, asko ikasi genuen benarekin. Galdetu nion, zergatik margotu duzu kanpotik eta barrutik. Eta erantzuna ikaragarri izan zen. Esan zuen, holako zerbait, nik ez dut kanpokoa batzuek bezala ikusten, porque berak ere ikusten zuen kanpokoa bere munduan, bere irudikapenean. Baina nire barruko mundua oso aberatsa da eta hori adierazi nahi izan dut. Kuriosoa, ez da? Bai, zer pentsatu ematen du. Zergatik erabiltzen ditugu maskarak edo, zer da maskarak erabiltzea modu metaforikoan? Maskara bat jartzea zer da, Aitor? Begira, nik uste maskara horiek edo modu metaforiko horretan aipatzen duguna, hartzen ditugun itxurak edo erakutsi nahi ditugun benetan igual gurekin batez datorren emozio jokabide jarrera hori, arrazoi nagusia izaten da azpian gordetzen den beldur bat, Beldurra izango nuke dela azpian gordetzen den emozio nagusiena. Beldurra nolabait ez garelako igual onartuak izango, edo ez dugulako lortuko nahi dugun onezpena, eta maskar horren bitartez lortzea nahi dugu, beldurra ez dugulako gure burua ezagutzen, eta ziurgabetasun horrek ez garen aurpegi bat erakustera eramaten gaituelako, edo leheno aipatzen nuena, beldurra ez dugulako nahi izan mindua bestearen gatik, defensa mekanismo bat bezala, eta iruditzen zait hau txiki-txikitatik gertatzen den fenomeno badela, iruditzen zait ez garela, ez gaituztela erakusten barruraka eraikitzen, baizik eta beti eraikitzen gara hori ez kanporaka. Egia da, umek behar dutela kanpoa begiratu eta gazteak eta erreferentziak hartzeko, baina askotan kanpoan ikusten diren eredu hoiek, gazteetan gaina oso garbi ikusten da, ezakit telebistan edo influenzerrak edo estekideak dauzkaten jokabideak eta ikusten duten patroiek barneratu egiten dituzte, baina zalantzan jarri gabe, benetan hori ondo dagoen beraientzat, eta nahi dutelako munduan leku bat izan, beraientzat, eta heldu askorentzat ere, larriago izaten da, munduan leku bat ez izatea, nor diren ez jakitea baino, Eta bide hortatik, etortzen dira gero etorkitzenean, luzaroan galduta egotaren sensazio hori, bizitzan zentzua, eta autozagutza hutsuneak izatea, Maskara hauek, nolabat, baita ere hartzen dituzu munduan leku bat izateko, baina kasu batzuetan ere, besteengatik esleituak izaten dira, Hau da, igual familian, edo lagunen artean, edo lanean, zutaz espero dutena egiten duzu, horrela onartu eta maitatua sentitzen zarelako, nahiz eta batzuetan maskara hori, gogorra izan zuretat eta zagorra botako zenuke. Bai, eta igual ez dator bat zure izakerarekin, eta jazten duzun maskara bat zurekin zerikusirik ez daukana, baina zure gandik hori espero dutelako, baita ere igual, Bai. Dana baino, igual, zurekin dauka zerikus edo nahiko zen, baina askoze gehiago egiten duzu, edo justo batzuetan ez zenuten nahi egin, baina behartuta ikusten duzu zure burua, besteen maitasuna jasotzen jarraitzeko, bai. Zergatik da gozamena inauteria eta maskara bat jaztea, maskara fisiko bat jaztea? Zergatik gozatzen dugu horrekin? Bueno, nik uste dut inauteria badirela, espazio bat, non beste maskarak edo eta beste niak izate frogatzeko aukera daukazun, batzuetan igual isilduak dituzu zure barruan, edo lotxagatik adieraztea ezin duzulako, eta azkenean, zure egunerokotasunetik ateratzen zaituen espazio bat ematen dizute inauteriak, eta disfrutatzeko aukera ematen dizu, beste ni horretan, Gainera, beste pertsona guztiak gauza bera egiten dute, eta zaude testuinguru batean, azke sentitzeko, esploratzeko zure beste ni horiek, ez dakit horre, begiratzen baldin badugu, txikitatik gizartean jartzen ditugun aurreritziak,
gizon izateagatik, indartsua, gogorra eta boteretsua izan behar zera ematen du, emakume izateagatik xumea, zentzaila emana, eta horrek ez du bat ere laguntzen ere, zure burua ondo esaguten, eta inoteretan ematen du, kuriosoa da, ez? Emakume batzu ikuste ditugu, gizonezko estereotipiko, eta jantzita baino, gizonezko asko, ez? Emakume ez zela ikuste ditugu jantzita, beste esploratzeko beste roloiek, ez? Zakit, pesoak uste dut esan zuna, ez? Idazle Portugalarrak bizitza asko bizi nahiko lituzkela bere beste ni hoiek deskubritzeko. Igual, Manu, bizitza inauteri batean bihurtu behar dugu hori lortzeko. Igual, igual. Ariketaren badukazu gure entzuleentzat, Aitor, ez honetan, zerbait? Begira, pixkat plantetzen duen, erikaslekin egiten duen ariketa, pixkat birmoldatuta gomendatzen dieti entzule egitea. Ariketa bidaliko dut eta atorren astean, esango dugu nola interpretatu. Nola baloratu, bale? Bai. Bira, maskara bat egin dezakezu, nabatzu folio batekin, edo bestela erosio zezu txurioitako bat txinotan, edo saltzen dutera, edo, Eta, pentsatu behar duzu, hau importantea da, zure bizitzako harreman esparru batean, edo zure bikote harremanean, edo ezakizen alabekin, edo lankide, edo aita ama, esparru bat hartu, bale? Harreman esparru bat hartu, bale? Bai, bat. Eta bi galderen berdizkezu zure buruari. Lehenengo galdera da. Pertsona horrek, harreman esparru horretan, pertsona batean pentsatu, bereziki. Pertsona horrek deskribatuko baliake niri, esango baniko pertsonaria izu, nola ikusten nauzu? Zu pentsatu behar duzu hori, ez? Galdetu berari, zu pentsatu behar duzu. Zure ustez, pertsona horrek, ze ezaugarriak edo gaitasunak edo mugak dituzula esango luke. Berak ze esango luke zutaz, zuzu pentsatzezu. Eta, pertsona horrek zutaz esango lukeena apuntatu dezakezu zerrenda batean, eta gero maskararen kanpo aldean hitz horiek marraztu dezakezu edo idatzi dezakezu kolore ezberdinekin, bale? Eta bigarren galdera da, harreman esparru horretan, bai, galdetu dezakezu zure buruari, zu nolako pertsona, ni nolako pertsona naiz, benetan harreman honetan. Ze gauzak benetan ditut, baina izkutatzen ditut, eta ez ditut igual erakusten, nire burua deskribatuko banu harreman honetan, nola deskribatuko nuke, bale? Eta egin behar duzu hausnarketa hori, zure burua deskribatu, gauza honak, mugak, gaitasunak, ez dakize, eta idatzi zerrenda bat. Eta gero, idazten duzun zerrenda hori, maskararen barruko aldean idatzi hitzoiek, marraztu edo koloretan ipini, bai? Hori izango da, ariketaren, oinarrizko maila. Pertsona horrekin harreman esparru horretan, balimagazu konfiantza asko, aldiozu berari ere galdetu. Zena dizut, bi galdera hauek erantzuten dituzuzuk, eta aldiozu gero pertsona horri nebaezu, benetan deskribatzeko, nolako ezagarria gaitasunak edo muga dituzu, zuk, bai? Eta zerrenda hori, aldizun gero zuri eman. Hirugarren pauso hori bakarrik harreman, bai, konfiantza askoko harremanekin, bale? Baina bestela, bi galdera horiek egiten badituzu, orduan, egin behar duguna da, harreman esparru bat hartu. Izan daiteke bikote harremana, izan daiteke guraso eta seme-alaben arteko harremana, lankideen artekoa, lagunen artekoa, bizilagunen artekoa, hartu harreman bat, eta bi puntu planteatu, bat, besteek nola ikusten nauten ni? Hori da. Ze esango nukete nitaz, besteek? Hori da. Eta bigarrena, nik nire burua nola ikusten dudan? Hori da. Eta beste azutaz esango luketen horiek, maskararen kanpoaldean idatzi, hitz horiek, bai? Eta gero, zuzutaz dakizuna, esango zenuna, edo harreman horretan, barruko aldean marraztu eta idatzi, bale? Bale. Eta esan dakoa, balimagatzure dikote, eta konfiantza handia balimagazu, eta hona behazu erabili, zuen arteko autoesagutza, heterosagutza hobetzeko, aldiozu ere bikoteari, zerrenda bat egin dezan zutaz. Eta gero, datorren astean, esango diegu entzulei, nola aztertu dezaketen erantzun hauek, eta ze informazioa atera dezakegun gure buru osasuna eta harreman osasunaren horren inguruan. Bale, astean zehar gogoratuko dugu, jarri duzun etxeko lana, jendeak denbora izan dezan etxeko lana egiteko, eta datorren astean aztertuko ditugu emaitzak. Ikusiko dugu hortik ze ondorio atera ditzakegun. Hori da. Ados, Aitor Aritzeta, datorren astera arte, gaur sortzira arte, ondo pasa, ondo bukatu inoteria. Bai, agur. Aio, Aitor, aio.